Kaixo familiak! Gaur ipuin bat kontatuko dizuet. Bazen behin, duela 60 urte, Gasteizko familia batzuk ikastola bat sortzearen ideia izan zuten. Honetarako Gasteizen dagoen lur emankorra aukeratu zuten. Zergatik leku horretan, mendiz, zuhaitzez eta naturaz inguratuta zegoelako. Leku bikaina haur baten garapenerako. Egun hartatik aurrera, egunero, tantaz tanta ikastola ureztatua izan zen. Ikastola sano eta zuzen hasteko, eguzkiaren berotasuna eta gozotasuna ere garrantzitsua izan da. Bukatzeko eta garrantzitsuena, ikastolako langile eta familien maitasuna ezinbestekoa izan da gaur egun dugun ikastola osatzeko. 60 urte eta gero, Olabide ikastolak inoiz baino distira gehiago du, kolorez betea, ostadarraren antzera. Lurra eta sustraiak gure izatea. Natura gure jakitea. Ur eta eguzkia gure edukitzea. Eta bihotza gure egitea. Zorionak Olabide ikastola! Jarrai dezagun Olabide ikastolako ipuina idazten.